Bueno, bideo ontara etorri gaziate, imaginatzet streamerrak zeatela edo streameratzen hasi nahi zutelako dela. Eta, bueno, ba, zuei pixkat ezberdin itzeingo izuet, emotikoena na bakit batzuk afiliatuak zerat, bueno, afiliatuak edo, bueno, partnerrak ez dakiz zaudete, baina afiliatuak bai bentsara zaudete. Emotikono kantitatea dauzkatzute, baina uste bastante limitatua dela momentuz afiliatuentzat. Eta, bueno, honek zeiten dizuena, aukera maten dizuena da, emotikono gehiago izateko kanalean. Azken finean dauzkatzuten emotikonoez apartek jartzeko, esan beharra dago, honek ez dula zertan afektatzen Twitchen dauzkatzuten emotikonoekin, Twitch ez da azerretzen hau jartzeatik edo, Twitchek ezin du ofizialki hau onartu, ze azken finean partner sistema bere diru irabazteko metodoa dalako, baina, bueno, ez dio kontrarik jartzen, ez dio tepegarik jartzen, azken finean, Twitcheko langileak ere beraiek kanaletan ere aktibatuta dauzkate, beraz, arazorik ez duen maten gauzte zerbait da, aktibatzeko. Eta, bueno, pixkatera utzuk zutena da bideo honetan, nola zuen kanalerako aktibatu, iru ze hauek, iru aplikazio hauek, emotikonak ikusteko, baitaren nola gehitu, ze aukeratu behar dituzute zure kanalean, ze emotikono nahi dituzuen erakusteak, eta gero zeuen emotikonoak nola igo baita, ez? Eta, bueno, ba, besterik gabe ikuste zakegun tutoriala. Bueno, ba, emotikonoak aktibatzeko orduan, beste bideoan, izbazute ikusi agertuko zaizue goian, komplementu hauek instalatzeko tutorialean, erabiltzaintzat. Baina, bueno, horri alde behaiek bisitatuko ditugu, baina atal ezberdinetan sartuko era, ze orain ja streameraren atalean sartuko gara eta. Eta, bueno, lehenik eta behin betertibirikin naziko gara. Hau, komplementu zaharrena da, aterazena. Ez da, hogeizki, ikusiko dugu barruan zeskintzen dizkigun, login eman behar dezute, eskatzen dizkitzute baimenak, onartu, kasuan erauntziareko egingo dugu, aktibatuta daukat, baina berriz eskatu dit zerbaitiatik, eta logeatzen da, eta listo. Ba, bueno, zuenean hau utzik agertuko da hasieran, eta hasiera batean betertibik hau eskatzen digute, hau eskintzen digu, 15 emotikono pertsonalizatuak igo ditzazketzute zuen kanalera, hau da, zuek eginiko emotikonoak, eta igo ditzazketzute 15 emotikono jada existitzen dienak, hau da, beraiek jarreta dauzkatenak. Hasiko geha, nola gehitu emotikonoak ona, kasunetan 10 daude, ez? Hortaz, konbertzatere, hemen goian emotes tokira, eta hasiera batean ordenatuta agertuko zaizkitzute, ba, bueno, emotikono gehien erabiltzen dianak, edo gehien eskatzen dianak. Demaun guk, bakat jam nahi dugula jarri, edo kek W, oso mitikoa dana, errizitaz, mundu guztiak ezautuko zute zein den errizitaz. Ba, bueno, internazionalki famoso egin da, Twitchen oso famoso da, emotikono ofizialetan ez dago, baina, bueno, BetterTV eta guztiagoetan dago, kek W, eta oso famatua da, beraz, oso erabilia danez. Horda zein behar dezutena, guztoko emotikonatik guztien zutenean, gainan klik egin, eta add to channel. Eta listo, zuen kanalera gehituta dago. Hortaz, horren jute magia dashboard, ikusteko zuen emotikonoak, bai ikusi, 11:15, eta kek W aktibatu dugu. Horrela, nahi duzu duen guztia gehitu, bueno, nahi duzun guztia 15 arte gehitu ditzazketzute. Kasonetan, zuen emotikono bat gehitzen nahikoa zenukete, upload eman behar diozute, eta emotikonoak igo. Hemen ipintzen du, emotikonoan kodea idazteko, normalean gomendatzen dana izaten da, lehenengo letra batzu jartzea minuskulak kanalaren izenarenak, adibidez, gemerauntziaren kasuan jarriko genuke GE, gemerauntzia, eta urrungo aztea emotikonoaren zer ikusia daukan zerbait, ez? Demagun, ikurriña baldima da igotzen nahi duguna, igota daukaguna, izan litzateke I maiuskulaz, K minuskulaz, eta ikur. Ikurriña oso ez idatzi, eine ez du onartzen, letra, adibidez, GE, ikur. Zerbait motza dana jendeak
memorizatzeko da horrezta. Bale, izo, izena jarrita daukagu. Hemen irudia igo beharko litzateke, irudia inbertezute 112 bider 112 pikseleko irudi bat, onartzen ditun irudia da PNG-ak edo GIF-ak, GIF-ak edo igo ditzazketzute, zeuek GIF bat egitean nahi badazute. Approval notes, nahi badazute deskripzio txiki bat jarri, emotikona igutzen dezute nahi ze zertaz duan emotikonoa. Azken finean, moderazioa daula supotzatzen da igotzen dezuten emotikonoakin, gero ikusiko zute igotzen dituzutenean instantaneamente onartzen dizkitzutela, baina bueno, ondo leoke deskripzio txiki bat jartzea emotikonoan zertaz di joan, baz dizuten kendu ez. Kontakte mail ipintzei zute, sharing da, nahi bat zute, beste kanal batzuk zuen emotikono horiek behaien kanaletan ere jarri alizatea, eta bero, onartzen dezute, upload eman, eta listo. Igo litzateke. Gure kasuan erakutzen duen bezala, GE ikur daukagu ikurrinean zat, eta GE logo, bak geure logoan zat. Eta listo, Better TV-ren kasua, hamen amaitzen da, zuen kanalean Better TV aktibatuta izango zenukete zue jarri dituzuten emotikonoekin, eta jendeak komplementua instalatuta baldin baduka, emotikonak erabili gaitzezke. Bigarren komplementua Frankerface Z da, eta kasu honetan ere enbehar dezuten gauza berdina. Oso antzekoa dira, irura dira oso antzekoa gau da. Behin bat ulertzen dezutenean nola funtzionatzen duen, besteak, ba, bueno, pixka botoiak tokiz aldatuko dira, baina exactamente iguala da. Hemen ere Twitchekin konatatu behar geha, onartzen deu, eta menu berezi bat eramango ditu, streamingaren menura. Frankerface-en atzo behintzat ni ibili nintzanean etze bilen oso ondo, horri alda neko lento zabien, ez dakit, uste eta aktualizatzen nahi diala horri aldea, beraz, agian horrelako zerbait izan lezke. Baina, bueno, erakutziko izuet, channel zera juten magazeate eta gamera untzea aukeratzen magazute, zuen kanalaren informazioa agertuko da, momentuz emotikon horik ez dagola aurkitzen da, eta, ba, bueno, gehitu beharko ditugu ez, hortako emote zera juten geha, eta submit new emotes izalezke, nahi bat zute zeuen emotikono pertsonalizatua igo, ustet, ikustez zute horri aldean eiko lento da bilela. Ba, bueno, hamen nire jun irakurtzen, pixkat, nola ez da horrek eskatzi izkitzute, ba, 108 bide 108 pikseleko izatea, eta popopopo. Ba, pixkat jun behitzen, eta jarretu pausuak guztietan antzekoak izaten dira, eta berdin. Nabaitu zute, emotikono existitzen dianak aplikatu, ba, public library-ra juten zeate, eta behira, hemen pila bat daude. Eta demagun nahi degula sartzea gure kanalerako Pepe Hans jartzen nahi degula, ez? Pepe igela negarrez, bezala, ez? Ordan, Pepe Hansera sartzen geha, atutu maitxan elematen diozua. Eta, bueno, zate izu, eta Frankerface izen horri aldea ez dakizatik grabatzen nahi izan egun honetan, eta aurreko egunean oso lento dabil. Bueno, gehitu du, eta horren jute magea, channels, gemera untziara, ikusiko duzute, jada zerrendara gehituta dagoela. Ba, bueno, Frankenfacen kasuari ikusi zute oso antzerakoa dela Better TV-na, eta orain hirugarrenera joko dugu. Bueno, hirugarrena 7 TV da, ahaztu zaileno zatea, Frankerface-en kasuan ere, 25 emotikono dauzkatzute gehienez. Better TV-ka 15 emotikono zauzkan. Bueno, 15 zeuenak eta 15 orokorrak aukeratzea. Frankerface-en ez dakit zeuenak ze limite dago, baina uste existitzen dienetatik 25 diala. Eta 7 TV pixkat, ba, hori austera etorri da, ez? Berriena da, eta ba, gauza gehienez kintzen dituna da, ze horrein ikusiko zute, hamen ere zingin eman behar diozute, autorizatzu, eta listo, egin dezute, hortasun bertzeate gamera untzia, view profile, eta hamen dagoz gazute. Eta hamen, desberdintasuna gadao. Emotikonoak
berreun da berro eta mar emotikono arte dauzkatzute jartzea, beraz, kanala berete laizkatzute emotikonoz. Pila badaude, hortaz, 7TV gomendatzen dut jartzea zuen kanalean, ze pila, emotikono pila, berreun da berro eta marrekin nazkatu ingo zeate, ez, zeurazki itzeate, jago berreun da berro eta mar aukeratzera. Baina, bueno, erakutzeko izutet, nola gehitzen dian. Emote izera jutze zeate, eta hemene ordenatuta agertzen dira. Ba, adibidez, katu hau ez, katuak katkiz izena du, eta da, katuak eusten dio kamari utziko alioke bezala, eta musu emango alioke bezala. Ba, bueno, gertzen zea, te, aktu txanlele ematen dio zute, eta listo. Zetaliaz, ba, beira, nahi bat zute, izen aldatu diezaioke zute emotikon honei zuen kanalerako. Eta jarri dezakezu dute, ba, ez dakit. Katu musutxoa, ez dakit. Nik ez dakit, a ber, alde batetik euskaraz jartzea ondo dago, baina ez dakit ze puntutaraino ideia honean emotikono berdina ipakotza bere izena jartzen jartzea, ze bestela gero jendeak kriston liada montatzen ditulako. Hortaz, amen emotikona haude. Kaso honetan, baitare gehitu dezakezute zuen emotikonoa. Ez dakitena da, kaso honetan, zuen emotikonoak zenbat gehitu ditzazketzuten. Zez du oso ondo ipintzen garbi, limitea zein da. Baina, bueno, momentuz ikusi dezuten nola gehitzen da emotikono bat, eta, bueno, besteak gehitzea joango litzateke, momentuz bat dauko jarreta 250-tik, eta, hola, ba, nahi duzuen guztiak gehitu. Eta emotikonen aplikazioen aldetik izango litzatekena, listo ongo litzateke, ez daukazute gehiago izan berrik, zuen Twitch kanalen ez dezute zer konfiguratu behar eta ez ezerre, soik emar dezutena da hauek, hiru hauek aktibatuta izan, eta gero baitare, komplementuak instalatuta izatea. Bueno, zuetako askok imaginatzet streameatzeko erabiliko zutela OBS aplikazioa. Eta nire kasua mintzat OBS izaten dut bigarren pantailan jarrita, eta txata, streamingekoa, OBS-ean izaten dut, erautziko dizuedan bezala. Eta, ba bueno, posible da OBS-eko txatean aktibatzea emotikonoak ikustea, ez? Emotikonoak aktibatu ditugun hauek. Baina arazo txikia dago, 7TV-ko emotikonoak ez ditu onartzen momentu OBS-ek, soilik Better TV-koak eta Frankerface-ekoak. Beraz, erakutsiko izuet, orain OBS-a, nire OBS-a erakutsiko izuet, momentu honetan grabatzen nahi nezena. Eta hain behar dezutana da, ajustezera etortzen zeate, emisionera etortzen zeate, eta hemen, komplementos del chat de Twitchen, ningunon ustez datorrela, eta aukeratu behar dezute Better TV i Frankerface. Aplikatzeko eman, eta aceptar. Eta orain erautziko izuet, jartzen badet, Frankerface, gogoratu, 7TV-ko zia jartzen maitut, ez dira horra gertuko, adibidez jarrikoet, Pepe Meltdown jarrikoet, tekusiko zute, hau, orko txatean azalduko dela, Pepe Meltdown, idatzita hau da, letrak agertuko iala, ez da emotikona agertuko. Baina jartzen dut, Better TV-ko babat, ez dakit adibidez, ikurrina jartzen dut, edo Frankerface-eko bat jartzen dut, ba, txakur hau, doge, eta orain etortzen dut da, OBS-era, ikuste dezute, Pepe Meltdown, 7TV-koa zana, ez dela agertzen, ez daukalako oraindik OBS-ak, ba, nola esango nuke, lotura hori egin da, baina Better TV-koa ikurrina agertzen da, eta Frankerface-eko ba, txakurrena agertzen da. Hortaz, zuzenean izatenean, jendeak erabiltzen ditun emotikonoak ere ikusial izango dituzute OBS-ean. Ba, beno, hau izan da tutoriala nola aktibatu zuen kanaletan, ba, hiru komplementu hauek, ez? Emotikono gehiago izan ditzazuen. Eta, bueno, espero gustokoa edo erabilgarria izan zaizuela. Dudariko baldin badaukazute
ba, bueno, galdetu lasai, bai bideo honen komentariotan, edo, bueno, gemerauntzaren telegramen, edo, bueno, kasuan honetan, ba, bueno, nahi ire mezu zuzen bat Twitterretik, edo telegrametik, edo dena den tokitik bidaltzen badia zute, prestengo naiz beti zuei laguntzeko, eta ba, arazoren batengo baldin manko zute, konpontzeko, ez? Eta, bueno, ba, partnerrak edo afiliatuak zenantzat emotikono gehiago dira. Eta bat ipat, ba, bueno, ez geranak ez partnerra eta ez afiliatuak, ba, jende horrentzat emotikono pila bat dira debalde dianak, eta polita irutzen zaitez, azken finean, komunitateak egin dako emotikono asko daude, baita ere zeuenak sartu itzazketzutenak, eta debalde da, azken finean, hori jendeai ondo etortzen zaiola, ez? Eta, bueno, ba, bideo hau gemerauntzari esker izan da, eta hurrengo arte. Agur.